Hasiko gara orain ikusten nola sortu gure fitxak LiveWorksiten. Horretarako ni banago ja LiveWorksiten sartuta eta nire kontuarekin. Jose BM kontuarekin. Fitxak sortzeko, egin behar duguna da PDF bat igo, PDF hori izan alda gelan erabiltze ditugun fitxa antzeko bat. Hori da, idaztekoa, hitz bat adibidez erantzuteko edo paragrafo bat, bi geziekin lotzeko bi zutabe edo, hutsuneak betetzeko, lau aukera artean erantzun bat aukeratzeko eta barrekoak. Badaude mota desberdin batzuk, baina beti PDF batetik abiatuta. Hemen badaukazue krea fitxas interaktibaz, badago tutorial bat eta bideo tutorial bat oso ondo dagoena. Ni bideo tutorial hori laburtu dut eta egin dut aurkezpen bat. Hemen daukazu eta utziko dizuet baitare gelan. Hasten bagara aurkezpena, ikusiko ditugu egin aldiren fitxa guztiak edo fitxa mota guztiak. LiveWorksitek lan egiteko erabiltzen du kode batzuk. Guk igo behar ditugu fitxak eta egin behar dugun gauza bakarra da aktiboa edo interaktiboa bihurtu nahi dugun leku bakoitzean, objektu bakoitzean, sortu behar dugu lauki bat eta lauki horren barruan zeo zer idatzi, besterik ez. Segun zein den fitxa bota, idatziko dugu gauza bat, komando bat, ala beste komando bat. Hasiko gara, adibidez, hutsuneak bete fitxa bat egiten. Hemen, suporatzen da, hutsune guzti hauek bete behar direla, ikasleek bete behar dituztela, orduan egingo nukena izango litzateke egin laukitxo bat lauki bakoitzean, sortu, eta gero kode bat sartu hor barruan. Kasu honetan zein izango da, zer jarri behar dut lauki horren barruan, zer idatzi behar dut, ikasleak idatzi behar duena. Gauza bera. Gauza bera. Erantzuna, hori da, erantzuna. Jarraitzen badugu aurrera, ikusiko dugu aukera anitzeko galdera. Nik egingo diet galdera, hemen adibidez badaude bi erloju edo, eta hemen jarri behar dut ordua edo, baina izan alda galdera bat erantzun batzuekin. Idatziko dut galdera, eta erantzun bakoitzean egingo dut laukitxo bat. Eta barruko komandoa, select bi.no, sartu baldin badago, eta select bi.yes, ondo baldin badago. Ikusten duzuenez, errez, select aukeratu, bai ala ez, ondo ala txarto dagoen, besterik ez. Eta lauki bat, erantzun bakoitzerako. Gero ikusiko dugu nola egin lauki horiek eta bar. Hurrengo mota, geziekin lotu. Join ingeles ez da riatu edo horrelako horik ez dakit. Baina, kasu honetan lotu izango da. Hemen izango dugu lotzeko zutabe, bi zutabeko elementuak. Orduan joango gara banan-banan, bikoteak egiten, laukitxoekin, eta oraingo komandoa izango da join bi.bat, join bi.bat, bere bikotearekin, zenbaki berbera. Beste bikote bat egiteko, egingo genuke hemen laukitxo bat, eta dagokion lekuan beste laukitxo bat, eta bietan join bi.bi. Horrela guztiekin. Arrastatu eta askatu. Alde batetik bestera eraman, eta hemen baditugu kolore batzuk, orduan, umeek edo ikasleek eraman behar dute kolore bakoitza dagokion lekura. Ingelesez, arrastatu eta askatu da drag and drop, orduan egingo duguna izango da mugitu behar dugun elementuan, laukia egin eta drag bi.bat. Eta askatzen dugun lekuan, elementu hori askatzen dugun lekuan, drop bi.bat. Berriro, zenbakiarekin bikoteak loturik. Drag bi.bi, drop bi.bi eta horrelakoa. Kuadro zabalgarria. Hemen egiten dena da, sakatzen dutenean, zabaltzen da, agertuko da lehiotxo bat, sakatuko dute ikasleek, zabalduko da lehiotxo bat aukera batzuekin,
Eta aukera hori, aukeratu behar dute, ondo dagoena. Horretarako zer egingo dugu? Berriro lauki bat beti bezala, eta orain komandoa izango da choose. Choose da aukeratu, ingelesez, ezta? Choose, 2 puntu, inoiz ez utxe espaziorik, Kontuz, 2 puntu eta gero, inoiz ez espaziorik. Hemen jarriko ditugu, nahi ditugun aukerak, eta jakiteko barra batekin, nahi ditugun aukerak, barra batekin aldenduta. Eta ondo dagoenaren aurrean asterisko bat. Bakarrik zerrendatu behar ditugu dauden aukerak, barra batekin aldendurik, eta ondo dagoenaren aurrean asterisko bat. Besterik ez. Beste bat, entzun eta aukeratu. Hemen, umeek sakatuko dute, bosgorailu batean, eta entzungo dute iz bat. Gero, haiek adibidez aukeratzeko zein dagoen ondo. Suposatu hemen daudela eskua, oina, eta ez dakiz, basakatzen badu, eta entzuten badu eskua, gero aukeratu behar du zein den edo non dagoen eskua. Orduan hemen, bi nahaztu behar ditugu. Azteko listen 2 puntu idatziko dugu irudi gainean, eta jarriko dugu zein hitz nahi dugun, entzun, eta gero, erantzun hona aukeratzeko, hauen artean, 1, 2, 3 eta 4 egongo dira adibidez hor, jarriko dugu aurretik ikusi dugun beste komandu bat. Select yes edo select no, ondo dagoen, ala ez. Gazteleraz badago, euskaraz ez dago, baina frogatu alda eta entzuko da behar badago ere. Speak hemen izango da ikasleek hitz egiteko. Orduan, ariketa izan alda adibidez, eutsune bat eta jarri behar dute, edo esan behar dute, hor erdian falta den hitza. Horretarako, komandoa izango da speak 2 puntu. Eta noski, erantzuna. Orduan, ikasleek aipatu edo auskatu behar dute hitz hori erantzuteko. YouTube bideo bat jartzeko, bakarrik egin behar dugun gauza bakarra da zabaldu lauki haundi bat, haundia, eta barruan esteka itxatzi. Kopiatuko dugu YouTube bideoren esteka, goikoa, elbidea, eta hemen itxatziko dugu. Hurrengoa izango da, soinu bat entzutea. Jarri nahi badugu musika edo testu bat gu grabatutakoa, noski hasteko grabatu behar dugu eta ordenagailuan gorde, MP3 formatuan, eta lauki barruan, idatzi behar dugun gauza bakarra da, play MP3 2 puntu, hori egiterakoan, idatzi bezain laster zabalduko da leiho bat, eskatzen non dagoen artxiboa. Bilatuko dugu ordenagailuan eta jarriko dugu. Web esteka bat zertatu, YouTube bezala. Bakarrik egingo dugu lauki bat eta barruan itxatziko dugu esteka. Web horren esteka. Eta erantzun librea egiteko, bakarrik egingo dugu lauki handi bat, haiek paragrafo luze bat idazteko, eta zuriz utziko dugu. Gero, haiek barruan idazteko. Eta hemen badaukagu, gero ikusiko dugu baita ere bideo batean lasaiago, baina nola aldatu testuen formatuak, tamainak eta bar. Ikasleek idazten dutenean, ikasleek erantzunean idazten dutenean, zein testu motarekin, zein tamainarekin egingo duten. Horiek dira dauden aukerak fitxak egiteko. Ikusten duzuenez, beti egiten da komando batzuk erabiliz, hor daude edo ikusi ditugu gehien erabiltzen diren komanduak edo komando guztiak, eta gero joango gara egiten, egingo dugu fitxa pare bat, ikusteko nola sortzen diren laukiak, nola aldatu tamaina letretan eta bar, eta prez egongo gara fitxak egiteko momentu batean. Hori bai, beti prestatu behar da aurretik PDF bat, eta PDF hori ondo prestatu behar da. Erakargarria, polita, ikasleentzat,